Behin suziria botata, San Ferminek hartu dute honezkero abia da, lehen entzirroa korritu da, eta ganada zebada gago ganadutegiak bere arrisku ospeari ohore egin dio, bizpairu adarkatu utzi dituelako. Gaur ustailaren 7a da eta jaietako eguna handia da. San Ferminen prozesioak hartuko du protagonismoa goizian zehar. Irian badago momentu honetan eztabaida, estatu laiko batean erlijioak eduki behar duen paperaz, eta bidez udal batzan bertan Arantzadik eta Ezkerrak ez dute parte hartzen bertan, eta EH Bilduk ere askatasuna ematen die bere zinegotziei bertan partu hartu edo ez erabakitzeko. Ezin daukatu dena den, tradizio handiko ospakizuna ere badela eta jende askok ikusten duela, ez? Prozesua berez, kolore anitzeko da, musika ugari dago eta bueno, polita da berez ikusteko, luziare bai hori esan barra dago. Bueno, hasten da, konpartxak ekiten dio prozesioari, udalbatza hartzen du, katedralean joaten dira, katedralean kabildo hartzen dute eta bertatik ibilbide luzeen ostean San Lorenzo plazaraino iristen dira, eta bertan San Ferminen irudia hartzen dute, eta bertan alde zaharretik beste ibilbidea egiten da, eta ibilbideko une berezietan jotak, rondaiak eta baita ere Agur Jaunak kantatzen zaio, hori da euskaraz egiten den doinu bakarra. Eta beno, protestarako unera izaten da Bakuria kalean herritarrek nolabait hainbat hautetxiri, UPN-koi eta bar, edo elizari protesta egiteko erabiltzen dutelako. Eta hori da dena.